Gaueko isiltasunean, ezin isilarazi burua. Merezi ote? Asteburua iritsi da, eta alde batera utzi ditut gustura egingo nituzkeen planak. Bihar partidu eguna da, eta dena ongi joatea nahi dut. Ongi jokatzea, partidu irabaztea, eta nire ingurukoak alai ikustea. Eta horretarako plan perfektu bat prestatu du nire buruak. Dena aurrez pentsatua eta kalkulatu edukitzeak lasaitasuna emango balio bezala. Baina, zergatik nahi du nire buruak dena kontrolatu eduki? Ez ote da ez dudala nahikoa konfidentzialik nire buruarengan? Iritsi da eguna, dena ongi joango da, dena ongi joango da, dena ongi joango da. Entrenamendu guztiak egin ditut, jana zaindu dut. Baina, zergatik ari naiz beste pentsatzen? Ez dut pentsatu behar, gaia aldatuko dut. Baina, zertaz hitz egingo du? Musika egoko dut. Orain behi, iritsi da ordua, eta hankak pixu nabaritzen ditut. Txiki sentitzen naiz. Kaka, lehenengo hutsa. Aitak eskuak burura. Baina zergatik egiten ditu gestu horiek. Errexia izango balitz bezala. Ez dut nahita hutsa egin. Joder, beste bat, haze hutsa. Gaur ere galdu egin barote dut? Ez, binga, buelta emango diogu. Nik buelta? Txarrera naiz eta. Haze ridikulua gaur ere, zer lotxa. Zer pentsatuko ote dute. Hobe nukeen etxean geratu, ez dut besterik merezi. Eta isiltasuna, aldageletako isiltasunean. Merezi ote? Eta hor egongo dira, beste gurasoekin hizketan. Eta ni etxera joan nahi dut, lehen bailen gainera. Nire gelan sartu eta negarra egiteko gogoa du. Ondo nagura erakutsi beharko dugu, kezkatu ez daitezen. Gorrotu dut alaitasun faltsu hau. Aita ere isili dago, berak ere ezin ezkutatu, barruan duen sufrimendua. Ama eta arbari dira, egoera goxetu nahian baina, ez alperrik. Eta berriro isiltasuna. Kotxeko isiltasunean, merezi ote? Aita ausartu da, izotza austera. Zergatik galdetzen dit? Zergatik ez ote duen entrenamentuetan bezala jokatzen? Jakingo banu? Baina dakidana da, bere gestuek ez didatela batere laguntzen. Baten lagundu nahiak eta lagundu ezinak. Eta bestearen ongi egin nahiak eta ezinak. Haserreak eztanda egitea eragin du, bestearen. Eta isiltasuna itzuli da berriro. Merezi ote? Zergatik ez ote dut irabazi? Zergatik ez ote dut lasai eta ondo jokatu? Dakidana behintzat. Dena beste modu bateko izango zen. Orain, garaipena ospatzera, eta gero lagunekin afaltzera, ze ondo. Zeinen arai dagoen aita, ama, eta baita arreba ere, ze ona den irabaztea. Baita, horrutxa handi egin dut, arrazoi duzu, baina irabazi dugu eta hori da balio duena. Orain gogoz nago, entrenatzen jarraitzeko. Gazte horren buruarentzat, kirola ez da ongi pasatzeko eta balore onak eskuratzeko erraminta bat. Gazte horren buruarentzat, lehiaketa bakoitzean ez dago jokoan bere garaipena edo porrota bakarrik. Baita familia oso baten alaitasuna edota tristuraren zamarekin jokatzen du. Guraso bazara ez du balio deus zure semeari lasai jokatzeko eta disfrutatzeko esatea, gero bera galtzen ari den bakoitzean zu nervioso jarri eta sufritzen baduzu. Guraso bazara ez du balio deus zure seme edo alabari besteengan ez pentsatzeko esatea, gero zu besteen aurrean maskara jarrita ibiltzen bazara, zure sufrimendua disimulatu nahian. Guraso bazara ez du balio deus zure seme alabengatik dena ematea, gero bueltan gutxienez zoriontsu izateko eskatzen badiozu. Eskatzea ez da ematea, eskatzea ez da maitatzea, eta benetan maitatzen duenak inongo kondiziorik gabe maitatzen du. Eta uste dut zuk bueltan eskertza bat edo zoriontasun bat eskatzen ari bazara, zure seme-alabak erabiltzen ari zarela zure motivazio iturri izan daitezen. Horrela ni, guraso bezala, dena sakrifikatzen dut beraiengatik eta bueltan barne lasaitasun bat jasotzen dut. Nere buruak esaten didalako, orain bai, dena ematen ari naiz nere seme-alabengatik guraso ona naiz. Eta horrek ematen dit barne lasaitasun bat. Baina ez dut uste hain guraso ona izaten ari zarenik, bidean estresatuta, nekatuta eta kezkatuta bizi bazara beraiengatik. Zeren eta horrelakoxea izaten erakusten ari zara. Eta ez du balio deus teoria esatea, zoriontsu izateko izatea, gero nik ekintzetan ez badiet ekintzen bitartez hori erakusten, bestelako zerbait erakusten ari banaiz. Zeren eta zure ekintzek, zure hitzek baino gehiago esaten dute zutaz. Eta kirolaria bazara,
Zure gurasoek ez dute errurik, zure gurasoek ahalik eta ondoen egiten ari dira beraien erraimintekin eta beraien kontzientzia mailan. Eta gainera, errua beraiei botatzeak ez du zure sufrimendua inondik inorare arinduko. Entrenatu zure burua akats egiteari, gaizki jokatzeari edo partiduak galtzeari beldurrik ez izateko. Entrenatu zure burua besteen iritziarekiko beldurrik ez izateko. Horrela lortuko duzu barruan sentitzen duzun guzti hori bestei demostratzea, partiduaz disfrutatzea eta horrela begira daudenei disfrutaraztea. Izan ere, arazoa ez da kirola, arazoa ez da lehiaketa. Arazoa da zure buruak gaur egun bai kirola eta bai lehiaketa, presiotik eta sufrimendutik bizitzen dituela. Kirolak balio ikaragarriak emango dizkizu, bizitza guztirako eta bizitzako arlo guztietarako gainera. Zure etxeko egoera nik bizitu nuenaren antzekoa baldin bada, badakit biderik motz eta errezena kirola guztia dela, baina hori ez da inoiz soluzioa. Izan ere, egoera hau ikasteko aprobetxatzen ez baduzue, biharko egunean gazte horrek beste arloren batean egoera berdina bizitza tokatuko zaio, izan ikasketetan, harremanetan edo talanean. Beraz, mereziote, zuen erabakiren arabera merezi izango du sufrimendu guztionek, ala ez. Kirola utzi ezkero, sufrimendu guzti hau alperrikakoa izatea egingo duzue. Aldiz, egoera hau erabiltzen baduzue, bertatik ikasi eta indartuak ateratzeko, pena merezi izango du pasatako sufrimenduak. Zer horrek emango diozu zentzu bat, emango diozu irtenbide bat. Eta orduan, merezi izango du berriro kirolaz gozatzen ikasteko, merezi izango du emozioak hobeto kudeatzen ikasteko, merezi izango du zure autokonfidantza eta autoestima indartzeko, merezi izango du besteen iritzitik eta utzi egiteko beldurretik askatzeko, merezi izango du bai gurasoekin, bai entrenatzaileekin, edo eta baita taldekideekin duzun komunikazioak eta komunikatzeko erak hobetzeko. Merezi izango du irabazte eta galtzea modu naturalago batean kudeatzen ikasteko. Bai, noski merezi izan zuen. Eta gogoratu, zu edo ingurukoren bat egoera hau bizitzen ari bazarete, ez zaudete bakarrik. Formakuntza berezi bat prestatu dut guraso eta gazte kirolarientzat. Kirola berriro gozamenerako eta pertsona bezala hazteko erabili dezagun. Informazio gehiago nahi baduzue, beran jarriko dizuen esteka honetan aurkitu dezakezue. Goazen!